barazkilo azken finean da barazki fruitu ekologikoak ekoizteko ekimen bat, elikadura buru jabetzan oinarritzen dena eta batez be eskualdean zentratuta dagoena. Gure asmoa da, azkenean eskualdeko barazkiak eta fruituak esan dudan moduan hornitzea, eta horretarako egin genuen instalazio hau, non daukagun 1000 metro inguru negutegi, kanpoko hortua, fruitu arbolak eta beste fruitu txiki batzuk eta beste produktu batzuk. Gu etorri ginen bizitzera Seberiora orain dela 10 urte, gitxi gora bera. Eta ja etorri ginen nekazaritzaren inguruan zeozer egiteko asmoarekin, eta kasualidadez bertan momentu horretan udalean zegoen udaltaldeak eduki zuen ekimen bat nekazaritza sustatzeko herrian, eta nekazari gazteak instalatzen laguntzeko edo. Eta orduan iruditu zitzaigun oso aukera ona instalatzeko. Hasiera batean kolektiboan egin genuen beste lagun batzuekin. Hori oso ideia ona izan zen. Azken finean, askoren artean errazagoa dalako horrelako instalazio bat aurrera eramatea. Eta gero 2019an erosi genuen lur zati hau, eta orduan sortu genuen barazkilo proiektu edo barazkilo enpresa orain daukaguna. Guk azkenean gure ikuspegian daukagu salmenta zuzena hobestea, pentsatzen dugu azkenean nekazaritzan prezioekin arazo bat dagoela eta batez be bitartekariekin zerikusia duela horrek, eta orduan gure asmoa hasieratik izan da salmenta zuzena egitea, eta bitartekariak baldin badauz prozesuan izango dira herriko denda txikiak edo horrelako bitartekari txikiak, ez majoristak edo golan esateko. Horregatik ere, pentsatzen genuelako prozesu osoa kontrolatzea komeni dena, beste proiektu batzuekin, eskualdeko beste proiektu batzuekin osatu genuen kontserbera bat hemen Seberion, Maskilu deitzen dena, eta bertan, bazkide horiek eta bazkideak ez diren beste batzuek ere, gure soberakinak edo, gure produktuak transformatzen ditugu, beste, katearen beste maila hori ere gure esku edukitzeko edo. Laster geuria komunikabidean izango gara.